Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunak prest ditugu gaurkoan ere irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai saio hau. Eta sustatu.eusen partekatzen dituzten hainbat albiste aukeratzen ditugu eta hementxe kontatzen ditugu Luistxo Fernandezekin batera. Egunon, Luistxo? Egunon, Zer moduz? ondo, hemen lanean. Ostegunero bezala, bueno, eta asteko gainerako egunetan ere bai. Bai, baina hola giro honekin beste kontu bada, eh? Bai, azkenean, leo- atertu du, azkenean, bai. Bai, bai. Bai. Bueno, primeran eta kontu ugari, hainbat albiste ikusi ditugu sustatu.eusen eta Bai, Wikipediatik hasiko gara. Lucio. bueno, pues, bai, gaur atzo iragarri zen gauza bat izan delako, Wikipediatik ikasgelara, bueno, jardunaldi bat egon zen, baina, bueno, haren nautik zikoten Mhm. prestatuta, nik uste dut. Wikipediatik ikasgelara izaneko gida bat atara dute, bueno, egindako lanaren bilduma bada. Ze euskarazko Wikipedia, edo hobeto Mhm. esan da, Uraxe kudeatzen duen Wikilari elkarteak, Euskal Wikilarien Kultura elkarteak, Vale. hori du izen ofiziala, Mhm. ez da elkarte honen egitekoa Wikipedia idaztea. Ja, bai. Wikipedia idaztute voluntarioak, eta batzuek elkarte horretakoak dira. Baina Mhm. inguruko proiektuak eta bultzatu eta gauza gobernantza esaten zaion horretara dedikatzen da, Vale. eta hor daude, eta gidan nabarmentzen dira, Txikipedia, Mhm. ikusgela proiektuarekin sortu diran hainbat material, Mhm. Wikikasi izeneko proiektu bat hau ere iaztik martxan dagoena dela, Vale. ikas egoerak deitzen zaion, bueno, nik pedagogiak ez dakit asko, baina irakasleek edo mintegiek, eskolako mintegiek sartu dezakete proiektu bat Mhm. ikasgelan, lantzeko hau, bestea, bueno, ikas egoerak deitzen zaion hori, Ados. eta baita ere Euskal Herriko historia un objetutan, bueno, dira Bai. azalpenak dira zer egin dugun, baina baita ere zelan aplikatu daitezken eskolan, Mhm. eta, bueno, liburuzka formatuan dago, bueno, albistean klikatu daiteke eta PDF hori jetxi, edo bestela Vale. konsultatu baita ere, estekak, hau da, hemen hau dago, Mhm. eta bueno, pues, horixe atera dute, eta Bueno. gaur goizean jarri dugun albistea, atzo aurkeztu baitzuten. Hori da. Hori da, albisten bertan esteka pila bat, eta proiektu ezberdinetara, eta Bai, horixe. bueno, Primeran. Bueno, eta Wikipediarekin jarraituko dugu, edo Wikipediak akotxa artean esango dugu, edo beste eh, albiste batekin. Epstein. Epstein, bai, bai. Ez dakit bueno, Epstein Wikipedian dago, baina, bueno, ni ere banago. Bai. Ez Epsteinen kategoria berean, espero dut, Ez dut. eta nago. Argituko dut. Eh, eh, bueno, Gmail esan beharko genuke, Bai, ezagutzen dugu guztiok, baina Jeffrey Epsteinekin sortu dena da Gmail, edo Jotamail. Jotamail, hori da. Bueno, esplikatuko dugu zer Bai, zer den da hau. hau. Partekatuko dut pantalla. Hori da. Jotamail, Jotamail, JotaWiki, Wiki eta Jotam. Jota Amazon, Jamazon edo Jamazon, bueno, Jota hori Jeffrey Epsteinen Mhm, izenarekin, hori da. eta sorta bat dago, olako proiektu sorta bat dago, baina lehenengo izan zen Gmail, eta hau atera zen iazko azaroan, Mhm, eta da, bueno, estatu batuetako gobernuak edo fiskaltzak edo, bueno, ez dakit ze erakundek, presio askoren ondoren, askatu zituen Jeffrey Epstein pederasta, aberats eta abusatzailearen fitxategiak, ez? mhm, Askatu behartzala hori, eta bueno, gero polemika dago, hemen izenak tatxatuta daude, Trump bai, agertzen zen, baina borratu zuten, baina, bueno, mhm, askatu zuten alago mezu, artxibo eta dokumentu bai, tonelada bat, eta batzuek hartu eta egin duten, e-posta mezuekin hasi ziren, eta Jeffrey Epsteinek zeukan Gmail kontuko eduki guztia ere bazegoen, eta bai, orduan Gmail sortu zuten. Eta honena izango da ikustea sartuz hor
zer Mhm. da, zer dan, Ze hau zer da, webgune bat edo zer da hau? orain ikusten ari garena da Gmail, Jeffrey Bai, itxuraz Epsteinen bai. Gmail, bere Mhm. aurpegia dago eskina baten, hori da, Bai, bai. eta da berak jaso zituen mezuak hiltzen arte. Ze gizona espetxean sartu zuten 2019ko uztailean eta Mhm. abuztuan hilda agertu zen Agertu zen, bai. bere zerean. Eta orduan Bai. hemen daude mezuak eta Hau da, kontsultatzen duzu, bilatzen duzu Aznar bai. eta hor dago. Jose Maria Aznar. Jose Maria Aznarrek berari bidalitako gauza bat, besos Jose. Beste mezu, ez dakit, musuak bakarrik bidali zizkion, ez? Beste batzuetan konbertsazioak daude, ezta? Adibidez, pertsonaia intelektual ezagun bat, Chomsky, ez ikusi Bai. ezagun, Chomsky, Noam Chomsky hizkuntzalari eta Mhm. ezkerraren, zera, eta Chomsky eta Noam Chomsky, bere mezuak, hortxe daude, eta barriketan, Valeria, ez dakiz zer, euren Ba, arteko konbertsazioak, bai. eta Hau da, papeloietan agertzen zen informazioa, bihurtuta webgune. hori da. Osea, informazio hori arakatzeko eta Bai, nahi bai, baldin baduzu zerbait edo kontsultatu, egin hori da. dute, Gmail bat, Gmail, itxura duena, ba, Bai. informazio guztia hori irakurtzeko, ikusteko. Ezin dana da idatzi, ezin duzu idatzi Claro, Jeffrey claro, bai. Einstein bazina bezala, baina Jeffrey Einstein bazina bezala ari zara ikusten, Ikusten. eta, claro, hemen, bueno, orain Twitchetik ikusiko da pixkat, Bai. aukerak ditu, ez? Mhm. Gmailek, sartzen zara Googleen beste zerbitzuetara, ez? Gmailekin Bai, sartu bai, egiten duzu, bilaketara, bai. edo Drivera. Drivera hori da, ez? Eta Bai. hemen ere klikatzen dugu, eta hortxe daude, Drive bat dago dokumentuekin, J Drive, Jeffrey Epsteinek zeuzkan dokumentuak horra bidali dituzte, baina Ostras. lotu dute beste gauza batzuekin ere, bai? Vale. Ez dianak demagun Google unibertsokoak, Mhm. Wiki da, Wikipedia bat ikusten badugu, Bai. eta hemen, Hori da, Wikipedian itxura duena, baina hori da, bai. dokumenta horiek irakurtzeko eta. Ba, hemen pertsonak daude, nik ez dakit Karina Xuliak zein dan, baina 58.000 mezu trukatu zituen Epsteinekin, eta orduan, Mhm. horren bilduma bat dute, bere aurkezpen bat Wikipedia horri bat balitz bezala. Eta bat oso interesgarria iruditu zaidana, berriro itzultzen nahi Bai. Gmailera, eta Mhm. menu berezioetara da Jmason. Pentsatzen dut berak egindako erausketak izango direla? Exacto, horixe egin dute. Sartu gara Amazon bezalako interfaze batera, Bai. baina ikusten duguna da bere eskaeren orria. Ostras. Eta hemen, gauetan oxigenoa Loiteko hartzeko oxigenoa, bai, zerbait eskatu makina zuen. bat. Jolas bat hola eskuekin Mhm. aurretzako jolasak, ez dakit ze zentzu daukan honek kontestu honetan, igual beldurra hartzekoa da. Bai. Pelvic clock, pelvisarekin ariketak egiteko gauzak. Liburu atal bat ere badago, ze liburu eskatu zituen, eta sekzio Ostras. bat, Amazoneko liburuak, ze gauza irakurri zituen gizon honek. Eta batzuk, bost aldiz eskatu zituen, banatzeko, edo, ez? Eh, orduan, Izugarria, oso bai. oso kuriosoa da. Bai, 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 Oso bai. kuriosoa da, baina interesgarria da, eta, bueno, Bueno, hor ikertzeko asko dago, bai, bai, bai. gizon hori monstruo bat Mhm. zen, Bai. eta konplize asko zituen. Mhm. Eta batzuk teknologia munduan ere bai, atzo irakurri dut Bill Gatesek Microsoft sortu zuena barkamena eskatu duela, barkamena eskatzen du orain, Claro. aurkitu dituztenean bere mezuak, ez? Mm. Eta Bai, bai. igual Baina lehena, kazetarientzako adibidez, hau tresna bat izan liteke. bai, Ba, Aznar erreportai bat idazteko edo hola aurkitu dute, ez? bueno, Ez bai, dakit, bai, bai. Fernandez izeneko norbait agertuko da, eta Luis izeneko norbait ere bai, pentsatzen dut, hain izen arrunta daukaten nik neuk. Baina, bien kombinazioarekin Luistxo, ez dut uste
Listo. topatuko duguenik. Bueno, ba horixe. Eta, bueno, honek pentsatzera eramana, bueno, ez du artikula idatzi, baina atzo Mhm. askatu zen beste artxibo ustez erraldoia, baina, bueno, Bai, da 23F, hemen 1981eko bai, estatu kolpe saiakeraren dokumentuak, dokumentu hau eta tal, baina, bueno, egin dutena da PDF biltegi bat. vale. Claro, prozesatzeko ere zailagoa da, ez? Epstein 2019an hiltzen, baina bere azkenengo 20 urteak izan dira digitalak. Mhm, Bereak eta gutako askorenak, ezta? Eta mhm. 23F, ba hori dira, ba PDF batzuk, makinaz idatzitako horrien eskanerrak eta holako kontuak, baina hala ere pixkat, aurkezpen pixkat hobea ere egin zezaken Espainiako gobernuak, ez Bueno, dago aurkibide bat dago zerrenda, ba, baina ez dizu esaten hau zeinek idatzi zuen besteari, eta bueno, pixkat ja, marketing operazio bat dirudi, ez? Gmail mm, hori ere bai, azken batean da, itxura jakin batekin ematea bai, bai, bai. edukiari nabarmendura bat, Mm, salatzeko asmoz, ez? hori da. Gizon horren konexioak zein izan ziren, ez? Baina, bueno, pues, kasu honetan marketing hori ona da, bestean, ba, ez dakit, pixkat, itxura ere zein zezaketen. Baina, Bai, bueno, hortxe. baina bueno. Horixe, bueno, ba, kuriosoa esan dugu, bai, hau esteka guztiak eta baita ere eta informazio guztia, ba, sustatu.eu zen. Eta nondikan jarraituko dugu? Ba, ordenagailuak erakutsiko ditugu. Eh? Ados? Konputagailu koloretsu zoragarriak genituenean. Izenburu Bai. horretako albiste bat atera genuen, Mhm, eta partekatuko dut eh, bai. hemen Hau oso txikotu. bitxia baita ere ikusteko, eh? Bueno, erraza zen artikulua, kopiatu egin Mm, nizkion irudiak hor sarean posteatu zuen batiz, ontzan begiratzen 2000, orain dela 50 urteko propagandazko mhm, folletoak eta horra gertzen ziren bai. ordenagailuak. Eta ordenagailu horiek oso politak ziren. Ba, egia esan bai. Hemen ikusten dugu, bulegari doktore bat, pelukeriatik irtena, bere ordenagailu handi eta dotorearekin, Mhm, teklak kolorezkoa, kaxa dotorea, pantalla ez orain daukaguna bezalakoa, baizik eta nagusiki vertikala eta mhm, berdea, ez? bai. Eta, bueno, beste, ez zegoen finkatuta ordenagailu baten diseinua, eta orduan, ba, gauza desberdinak egiten Desberdinak. ziren, hemen ikusten dugu, Ba, Avis, izugarria da. eh, da auto alokairuko enpresa Mhm, nazioarteko bat, eta, bueno, gorriz, erabili zituzten alokairuak euren logotipoarekin eta saltzaileen uniformearekin bat egiten bai. jokua Mhm. eginez, eh, impresora ordenagailuan bat dagoela ikusten dugu, eta ezaugarri bat bai honetan eta bai aurrekoan dena bat zirala. Mhm. Pantalla Bai, eta integratuta dana eta eta ez dugu ikusiko ere xagurik. Mm? Orain berriro bai. dauzkagu integratuta, ze portatilak erabiltzen ditugu batez ere, Bai. baina Mhm. disoziazio bat egon zan tartean. Gero ikusiko dugu gauzatxo bat, Vale. Hemen beste bat, gauza txiki bat, eh? Pantalla txiki baten, Bai. eta idazteko Kaset makina bat hori, batekin edo baina bai, kaseta zinta, segurazki vale. programak korritzen zuen halako ere zinta batean. Mhm. Bere disko gogorra zen oso, ez zen batere gogorra, biguna zen. Bigun Ez biguina. zen Ras. kasete zinta magnetiko bat, ez? Mhm. Bueno, etxe bereko bi modelo, bat pixka eta handiagoa, baina hemen biak disketea sartzeko elementuarekin, Hori disketea, hori askotan neuke. disketeak ere, bueno, nik ezagutu ditut, ezagutu ditut, tamaina Justo, desberdinetako. justo, nik Bai. tamaina bateko nik Aha. Hemen beste bat telefono batekin lotuta, Bai. teklatua horia eta txuria, tekla batzuk hori, Mhm. beste batzuk txuri, politak, eta papel bati usteko tresna batekin nik uste dut daudela, paperetik digitalizatzeko, testuak Ah, vale. tekleatzeko Mhm. tresna bat, beste aparailu, bueno, gehienak estatu otorra dira, baina tresna italiano bat, Simoncini Mhm. bat, honek ere halako zinta magnetiko edo zulo zinta batekin, Bai. teklatu batean
Xagurik ez, baina halako joystick moduko bat, eta Bai, tekla gorri hori oso polita, berriro beste toke bat tresna bai. honena, eta, bueno. Orduan, Tremendo. nik eukin nuen lehenengo ordenagailua ere, holako integrala zen. Ah, vale. Pantalla, diskoa eta teklatua Teklatua. bat zen. Ah, Bat, ostras. bat zen. Eta, bueno, gero disoziatu ziren, pantalla eta ordenagailua. Eta erakutsiko dut, sustatu nola egiten hasi zen, baina hau Mhm. irudi finkoekin, a ber, em, Vale. ikusteagatik, ez? Bai. Eboluzio estetiko bat eta hola ere Mhm. egon da, eta partekatuko dut, hoxe. Ah, bai. Orain dela 25 Mhm. urte, eh, tresna Hauen tresna diseinua honetan zen bai, hau izan da, anomalia bat. bai. iMac Mhm. izeneko trasto bat, Bai. teklatua eta xagua aparte, baina pantalla telebista zaharren estiloko pantalla Mhm. sakon hori eta zea batean zegoen. Hau izan zen anomalia bat. Baina urte askoan eduki dugun metodoa izan da hau. Bai. Pasatu naiz. Horri oraintxe pasatuko gara horrea, barka. Bai, dorrek edo Hortxe, esaten zaigu. hola, kaxa, edo Bai. eta dorre hauek. Mhm. Izatez hemen daude bi dorre, nire lan mailaren ondoan, hemen utzi dituzte, ez, ni Luistxo hemen bulegoko txarrena da, eta trasto zahar hauek ere bere ondoan. Ere Ez bai. daude konektatuta Mhm. ezertara ere, ze portatil batekin egiten dut lana. Vale. Orduan, fase hau ere pasatu da. Hemen ere, bueno, holako Gu torre dana hauek dorrekin egiten dau lana, bai, Eta Bai. argiekin eta hola en plan gamer hola, edo holako sosoak, gris, beltz, Sosoak, bai, gris grisa beltzak. eta beltza kombinatzea, Bai, eta horixe erabaki bai. zuten batzuek, Mhm. Ta eta listo. bueno, Bai. gamerrenak eta hola ikusi ditut hola argi estrekin eta gorriak, Bai. eta hola, Bai, bai, bai. baina Transparente diela, barruko tripa guztiak ikusten hori da, diela. Bai, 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 bai. arraintxoak bertan, hola bueltaka, eta holako batzuk ere egin dira, Mhm. baina industriak saldu dituenak hauek izan dira. Bai, Baina, hori da. bueno, orain evoluzioa hau da. Eta hemen ikusten dugu, gure mandoetan, une honetan, Bai. daukagun txandal beltz hori, bitxor dugu, Mhm. eta lan egiten du portatilarekin, Vale. eta ari konektatutako beste bi Bi pantaila pantailakin. handirekin. Ostras, Nik begira. koska bat beherago nago, baina lan egiten dut, portatila, eta lamenean bigarren pantaila. Pantaila batekin. Programatzaileek erabiltzen dute programazioa hemen tresnak eta hemen Mhm. bisualizazioa, ez? Vale. Demagun, ez? Egiten ari zarenak kodea toki batean eta nik ere sustatun askotan eta hala egiten dut. Ja. Editatzen dudana, Mhm. ikusten du ze bista duen, baina Bai. edizioa letrak sartzeko tresna aldameneko pantailan edo aldi Mhm. berean hemen ari naiz idazten, baina hemen ari naiz ikusten, a ber, nondik Ja. ateratzen duen informazioa, ez? Orduan, Mhm. modu honetara iritsi. Kanpotik ikusita beti ematen du, zuen enpresa baten edo holako enpresa baten beti dorre izugarriak izan behar direla, ez Ba portatil bat, ez? ba Potenteago bezala direla dorreak. baina ez, hain zuzen ere, portatilak iritsi dira indar batera, Mhm. non dorre horiek baino potentzia gehiago dago Potentzia gehiago daukiena. portatil honetan. Mhm. Eta, bueno, telelanaren aroan ere bai, Bai. nik portatila eramaten dut etxera, eta han ere pantalla bikoitza daukat. Claro. Bueno. Gure enpresaren kasuan, hala lan egin daiteke, Mhm. eta han Bai, ere bai. pantalla bikoitzarekin egiten dut lan. Mhm. Bitxo kasuan, hemen ikusten dugun lagun honen kasuan, etxean beste pantalla extra bat dauka, ez bi. Ez, Ja. bestela igual gela Gela beteko zaio. osoa, bai, bai. Gela beteko zaio pantalla extrekin, eta, bueno, Matrix hola, Bai, letrak bai, alde bai. guztiotik, eta etxean Ja. batekin nahiko du, edo behintzat bulegoak, enpresak, sustatu egiten duen distintas enpresak,
hori du, etxerako Bai. pantalla extra bat, eskubidea daukazu, etxeko telelan egiten duzunerako, eta lanean bi. Igual ni jarriko ditut bi, ja, inbidiatan nago ikusita, Ez eta... da, gu are klasiko goaz, gu dauzkeu ordenagailu independientek. Osea, Mhm, hemen atzen ikusten duzuen bat bai, dauke bere dorrea. Guain hitz bai. egiten nahi naizena dauke bere dorrea. Mhm. Ez deu, bai, dana Bueno, individualki, bueno, bai, igual ez dakit, klasikoa. irratiko kontuak igual ez dauka behar bat bi pantalla aldi berean emisioa Ja, zertzeko, ez? bai, Kasu honetan erabiltzen dugu bat komunikatzeko, bai, baina akaso konektatzen duzu hau edo bestea beste batean, ez? Edo bai, hemendik, hori da, hori da. atzekoa audioa eta jartzen Hori da, duzu. Bai, bi bai, ordenagailu, bi funtzio desberdinetarako. Bueno, bai. hori ere bai. Bueno, Bueno, honetara iritsi gara, eta... bai, hoxe. Eta gaurkoan pasa ere, 11:01. Bai, 11 pasa, interesgarria, ezta? Bai, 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 bai. Bai, Uste bai, dut, guztiz. uste dut. Bai, bai, bai. Bueno, Ba, Lucio, mila, iruditzen, mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta bai, hurrengora arte, irudi esango finko honekin despedituko bai. gara. A ber, Ja que bitxorra eskua eta gaur altxatzen duen, Bittorren, eskua altxatzen ze ez da bideoa, argazki bat da. claro, claro. Argazki bat da. Oso Ba, ondo. bueno, Ba, vale. esan bezala, mila, mila esker, Lucio, eta, ba, hurrengora arte. Hurrengo arte, agur. Ondo izan, heio.